Bueno, Errigora proiektua sortu zen duela 3 urte bat, gutxi gora bera, eta asmoa izan zen bere garaian, ikusten zen Nafarroako hegoaldean bazegoela euskararekiko arazo bat, eta euskarak ez zuela inolako lekurik Nafarroako hegoaldean, eta orduan proiektu honen bitartez planteatu nahi zena zen horri buelta bat ematea, ez? Buelta hori emateko begiratu ziren hainbat proiektu edo egoera, ekintza egin zitezkeenak, eta ikusi zen nola bertan ere bazegoen beste arazo bat, eta zen nekazariek haien produktuak saltzeko gaitasun hori txikia zela, edo posibilitate hori ikusi zen biak uztartu, biak batera uztartu eta produktu bakar batean hori aurrera eraman ahal izateko, ez? Horren bitartez ikusi zena izan zen, produktu hauek saltzearen bitartez eta salmenta horien portzentai bat bertako euskera indartzeko balio zezakela ikusiz, ikusi zen egin zitekeela, eta urteak aurrera joan ahala ikusi dena izan da, bere fruituak lortu ditu dela, eta azkeneko urteetan gero eta saski gehiago saldu izan direla, eta 25%, saski horien 25% normalean joaten da bertako euskeraren egoera hobetzera begira. Bai ikastolen egoerak hobetzeko, bai bertako elkarte edo dana dalakoak hobetzeko, eta beste alde batetik ere ikusten zen, bertako nekazariek euskararekiko zuten kontaktua txikia izanik, zer hobeto, baina euskerazko etiketak sortzea, euskerazko mundu bat sortzea, eta guzti horrek ekar zezakeen guzti hori, ez, beti onuragarria izan zitekeela, ez? Saskia da, produktu, bikaintasuneko produktuak osatutako saski bat. Imanolek esan duen bezala, saski horretan, Nafarroan, ekoizten diren produktu desberdinak, ezaguna ditugunak eta oso ona direnak, bai, kontserba, bai olio, aurtengoan zukuak ere sartu ditugu, eta beste batzuk ere agertzen dira. Saski oso osoa da, gainera, produktu ekologikoari ere bere lekua egin zaio, eta benetan, ni probatu ditut eta oso produktu ona dira, bai norberarentzat, bai, opari on bat egitea nahi baduzu ere gabonetan, gu, atxineko gabon otzarak eta, badago ohitura bat gure herrian, ezta? Eta, honekin batera, gonbidatu nahi zaituztegu, saski hau, erostera. Ez zarete damutuko. Saskia eskatzeko interneten bidez, hor agertzen da web orri bat, nola saltzen den, zer egin behar den eta nola eskatu. Gaur hasi da kanpaina eta bukatzen da azaroaren 12an. Gero ja izen guztiak hartzeko eta gero esango diegu nun jaso eta nun ordaindu eta horrelako gauzak. Bilbon daude toki ezberdinak eskatzeko eta jasotzeko, saskiak. Eta orduan, nahiko hurbil, bakotxaren etxetik nahiko hurbil, eta orduan gero ja esango dugu zer egunetan, jaso behar dan, ia ziur, azaroaren bukaeran izango dela. Azken marka nahi dugu egin aurten, igez baino, otzara gehiago saldu nahi ditugu. Igez 1500 saldu genituen Bilbo mailan, eta venga, apuntau, hemen dakazue zerrendatxo bat edo papertxo bat, non, zuen izena eta bizena, herria eta abar eta abar jarri ahal duzuena, eta errigora puntu eus, hor daukazue, non eskatu.